Bueno, proiektuen helburua da gizartean ongizatea topatzea. Eta egunara aztertzen herrialde ezberdinak eta ikusi dugu herrialde danetan ez gara oinarritzen demokrazian. Eta horretarako ikusi dugu gobernuak ez ditzula betetzen hutsune asko, eta hutsune horretan oinarritu sortu ditugu kanpaina diferentea. Eta guk aukeratu gaur garbi eta horregatik gaur migau ekintza ezberdinak. Gaur inoiz ez da gero, bigara zutabe bat bierro, lau begi, lau esku, dilepo, bihar kantatu ezin gaur kantuan auzu zara naiz gara, ezin soilik izarak gaur kantuan auzu orain bakara.